Imaginatu zuhaitzaren bizitza. Apurka-apurka asistoa. Bere adarrek, neguko tzikarak, udaberriko koloreak, udako arrizpiak, udazkeneko esetasuna jasaten dute. Hori guztia indarrez atzituko bagenio, zuhaitza izango litzateke. Anatzen zura moda inposatzen bada, ahoa josiz ezin da egin algara. Ugarena izateko daukagu itara, azke oiukatzeko jaio egin gara. Zilik geratzea ze gauza astuna, beraien indarra da gure izitasuna. Nabaritu daiteke geroa iluna, ez duzuena nahi da zoriontasuna. Guztiok elkartuta lortuko da dira, desbideratu gabe joango gararira. Oiuak eramango ditugu azira, guk emango diogu munduari bira. Momentu ororako ditugu indarrak, beraien dauzkagu 11 zakarrak. Zenbatu aldira